zorionak garaipena. Gaur bai ez genuela espero, oso indartsu atera dira besteak, pixkatatzean geratu zera, baina pixkanaka zudakizun bezala, aurrera iritsi zera. Eskerrik asko. Zu esaten duzuna moduan, Sub-23ak oso indartsuak urtein dirak, eta lehenengo birak niri kostau jata pizkat, baina gero ja azken 3 biretan, tramo berrian hor egonda lokatza, eta hor topera ipini naiz, eta ja joan naiz aurrera. Nola planteatu duzula azterketa hasieratik? Bueno, pizkat laga Sub-23 itxera karrera pizkat, eta gero ja dena emona eta helmugaraino. Pozik, supongo. Bai, oso pozik. Zorionak. Eskerrik asko zuri.